Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen supersekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Badakizute bizitzan zer sortzen dugun, ezta? Gure garun subkontzienteetik sinisten duguna. Ez dugu nahi duguna lortzen. Sinisten dugunean, duguna, baizik. Jarraitu bideo ikusten interesgarria iruditzen bazaizu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erreminta guztiak zure esku oraintxe bertan. Eta nire web orrian zure bizitza sortzeko entrenamendu itzel bat. Sartu oraintxe bertan nire web orrira. Beraz, jakin behar duzu zehazki zer nahi duzun eta idatzi orri batean xehetasun guztiekin. Zure bisio ideala. Zer da gehien nahi duzuna? Adibidez, pertsona ziur bat izatea. Orain baieztapen batzuk sortu behar dituzu. Orain aldian, eta sentituz eta sinistuz jada pertsona hori zarela. Demagun, oso gustora nago lagunekin, entzun egiten diate, oso pertsona ziurra sentitzen naiz eskolan, nere familiak entzun egiten nau, erabaki onak hartzen ditut, kontutan hartzen naute, lasai eta pozik nago, gutxi gorabehera horrelako baieztapenak. Orduan, baieztapen hauek zure bistan itsatsi behar dituzu. Karpetan, zure logelan, ongi ikusteko eta egunero irakurtzeko. Baita ere, funtzionatzen du oso ongi ikusmen panel bat sortzea. Hau da, zure logelan atxabezain pronto ikus dezakezun panel bat. Kartulina batean, zure argazkitxoa edo zeu zarena dakizun argazki bat jarri eta ingurunean jarri lortu nahi dituzun gauzak irudien bidez, esaldien bidez, eta hor egunero altxatzen zenean eta jaikitzen zenean ikusteko aukera dezula. Horrela zuk zereginak egiten dituzun bitartean, zure subkontzienteak mezu horiek irentxe egiten ditu eta hortxe daz pixkanaka txertatuz. Eta baieztapen horiek errepikatu lasai zaudenean. Momentu lasai bada ohera joaterakoan, adibidez. Beste teknika boteretsu bat da, ispiluaren teknika. Jarri zaite ispiluaren aurrean, zuzen, begietara begiratuz, eta esaldi horiek errepikatuz, egunean 2 aldiz. Berdin du zenbat aldiz despistatzen zaren. Berriro bideratu zure burua baieztapen horietara eta zure bisiora. Zenbat eta urrunago egon, gehiago kostatuko zaigu konektatzea. Beraz, egunero hartu konpromezu hori. Ez begiratu bizitzaren islada, jun barrura. Hortik sortzen dugu bizitza. Eta orain badituzu baieztapenak eta bisio panela. Utzi alde batera zalantzak, sinismen mugatzaileak, lagun toksikoak eta kokatu nahi dezun horretan. Fuerte eta aurrera. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dote eta ikon volumenan gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da buelta